Palagunok ongi etorri Lastotxapen kanalean, ni Lastotxapen naiz eta orain honetan gauza ezberdin bat dakartu zuen. Kanalera izan dut ezberdina ikusten duzun modua World of Warcraft mod bat dakartu zuen, kasu honetan konkole animen buruzkoa eta beraz bapur bat erakustera. No, ez dut parte darek jolastuko, baizik eta berak utzi nahi dizkizuet itxasuntzien irudiak eta bar nola printzipioz agertu barko lirateken itxasuntzien azpian hori da. Egia da, zenbait itxasuntzi Miyogi eta Isokasek ez dutela, baina adibidez Tenryu eta Kongo bat. Horretaz aparte, ikusten duzuen moduan, kasu honetan gure Almirante Isokasen hau Kenichi Maeda izango litzateke, kasu honetan neska dena. Hemen berdina, gero Tenryu loli batera esan daiteke eta Kongorekin beste pertsonai bat. Gero horretaz aparte gauza dago ingelesez eta joango ikustera hemengo zera hau eta hori da. Hemen agertzen dira seriean eta ordenagailu jokoan agertzen diren pertsonaien marrazkiak eta bar. Arraroa dena, kasu honetan, izango litzateke Fubuki ez dagoela gure kasu honetan. Baina, bueno, suposatzen dut modta ere kendu daitekeela betiko itxasontziarekin jokatzeko eta bar. Bueno, lagunok, hau izan da guztia, ez dut gustokoa izatea eta errongo batean gehiago, agur.